Aurkeztu ezagun gaurko gure lehen gonbidatua. Aritz ezaguna da, oso ezaguna berak egiten dituen mendi lasterketengandik, baina larunbatekoa behar bada izango zen bere bizitzako lasterketa. Eguzkiak iraun bitartean 10 orduz korrika aritu zen eta 7 buelta terdi eman zizkion Izazpi mendiari. Momentuz, 22.000 euro biltzea lortu dute aurren minbizi arraroen eta esklerosi anizkoitzaren aurkako borrokarako. Gurean da, Aritz Egea. Kaixo, Aritz. Arratsaldeon. Bueno, orain mintzat oinez, ezta? Korrika egin beharrik gabe. Gaur oinez, atzo ez. Zer modu zankak? Gaur pertsona naiz. Atzo desastre. Izan ere, 10 orduz aritu zinen korrika, hori sekula egin zenuen lehenago? Ez, nik behin 7 ordu, eta behin bakarrik. Eta larunbatekoa nire orain arteko gehien egin dutena bai. Eta zer moduz amaitu zenuen iluntzean azken metroak egin zenituenean? Egia esan lehenengo 4 itzuliak ondo xamar, gero ja sinintzan niretzako ez ezaguna zen distantzia batean, eta hortik aurrera fisikoki nahiko lan, baina bueno, motiboak edo merezizon, eta alde hortatik indartxu batez ere buruz, ezta? Eta gero bukatu eta pozik, baina atzo esnatu nintzanean, esaten dizudana, desastre totala. Bai, kontua da ez dela bueltaka ibiltzea, da mendian gora eta bera Izazpi mendia igo eta jetxi, berriz igo eta jetxi. Hori da. Gora eta bera. 900 piku metro zenbateko... 750, jonaldi bakoitzan 750 metro positibo, eta askotan azten zaigu txarren ez dela igotzea, jeistea baizik, eta hoxe nabaritu non muskularki, hainbeste jeitxierakin ikututa, baina bueno, bagenekien alako aterako zala. Hasi familiarekin hasi zinen, horre ikusten zaitugu irudietan, amaitzen ez zizuten lagundu, ez da? Esan edo bide oso ez zuten zurekin egin. Ez, bueno, azkeneko buelta erdi hori bai, nire bikotearekin ninon, saioarekin, eta egia esan politiare bai, eta azkeneko metroak ere familiarekin, da bueno, eskiotar desenterekin. Beno, Aritz, erronka bat, amets baten alde, horixe da gaurko gure gaia, zein da, kasu honetan, zure ametsa? Bueno, nerea baino, agian nere bilakatu dudan ametsa da, ez? Superatxe elkartearekin, ez dakit, 6-7 urte edo badara matzat, nola baitere elkarlanean, eta bailako nehemeko pertsona edo, Asier de la Iglesia, betidanik ezagutzen dut, ez? Orain 8 urte esklerosi anizkoitza. Zeukala esan zioten, eta bueno, asko gustatzen zait bere bizitzarekiko jarrera, ez? Beti korrikan ibiltzeak daukan gauza da asko pentsatzen dezula. Azkenean bakarrik denbora asko, eta urteak naramatzan zehozer egin nahiean, baina hainbeste lasterketa eta hainbeste konpromisorekin zaila izaten da. Aurten berriz, koronavirusa, lasterketarik ez, entrenatzeko denbora asko, eta aurten izan da urtea, eta esan nuen, holako zerbait egin beharko da, eta zenbat ordu, ez? 24 niretzako asko, 12, zergatik 12, eta holako batean inspirazioa etorri zitzaidan, ez? Eguzkiak iraun bitartean, nolabait ere esperantzari idei bat ere bai, ez? Eta nahiko filosofikoa geratzen zitzaigun dana, eta nahiko polita, eta behira, holaxe. Aipatu duzu bailakon esklerosi anizkoitza dutenak hartatzeko, edo beraien laguntzeko elkartea, eta bestea superatxe, aurren minbizi arraroak dira? Bai, hori da. Bai, aurren minbizi arraroen ikerketa bultzatzen duen elkarte oso txiki bat. Urnietako dia beraiek, eta esan bezala 6 bat urte edo beraiekin zerbait egiten saietzen ari naizela. Eta momentuz, 18.000 euroko zenbakia zibilen asteburuan, baina orain gehitu eginda, zenbat diru bildu duzu orain arte? 21.000 pasa, ez dakit 22.000 iritsi gehan, espero hau eta gero iristea. Hori da, zabalik dagoelako, ez da? Bai, gaur gau erdir arte egongo da zabalik, kronoak.comen sartu, eta bertan, edo doaintzan, edo lortu dugun material pila baten zozketan parte hartu daiteke. Kronoak.com. Hori da. Hortxe, nahi duenak bere ekarpena egin baldin badezake, hortxe aukera. Zenbat denbora da markizuzuk elkarte hauekin lanean? Esan dugu 6 bat urte da markizula, zer egin duzu orain arte? Bueno, batez ere, egia da lagundu niela behin riff antzeko bat egin zuten superatxekoek, eta hor lagundu nien materiala emanez eta, baina batez ere saiatu nahi zena da beraien izena munduan zabaltzen, ez? Zorionez bidaiatzeko aukera asko izan dendik, ez? Mendi lasterketen ondorioz. Eta aldi berean,
mundu hontan garrantzitsua den jende asko ezagutzen dut, ez? Kilian, adibidez, Kilian Jornet bera. Eta orduan, Super H-ko logoarekin eta argazki batzuk atera, eta ni neu ez naiz oso konstiente ez, baina elkarte hauek asko azpimarratzen dute diruaz gain oihartzuna ere oso garrantzitsua dela beraientzako, ez? Orduan, alde hortatikan, orain ere, 22.000 euro bilduta, hori azpimarratzen dute, ez? Azkeneko aste honetan, 2 aste hauetan, 2 elkarte hauen izena bolo-bolo ibili da euskal medio guztietan, eta hori beraientzako oso garrantzitsua dela esaten dute beraiek, beraz nik ere hala pentsatu beharko dut. Bai, zeuk aipatu duzu, ez zara bakarrik egon bideo honetan, laguntzaileak izan dituzu, Kilian aipatu duzu, baina, Alex Aramburu, Markel Irizar, Pou Banaiak, Alex Txikon, Aletik, Reala, Eibar, asko izan dira inguruan eta hori beharrezkoa da. Bai, noski, eta, bai, jende asko egon da, lehenengo momentutikan prest egon dira laguntzeko, eta gero nik, hau iritzi pertsona da, ez, baina uste dut ni aritzegea izanik, ez izugarrizko ezaguna, ez, baina bai uste dut kirolariok aprobetxatu barra daukagun izen hori, gizarteari nolabait laguntzeko, ez, nire kasuan ideia hau izan da, baina honetan pentsatzen dut kirolariok badaukagula indar hori gauza txikiak gutxienez egin ahal izateko. Eta Super H eta Bailakon EM elkarteko kideak eskertuta egongo dira? Bai, bera, adibidez Asier de la Iglesiarekin urteak ez nintzela berekin egoten, eta jeitxira oso bat berekin egin nuen, ez? Esklerosi anizkoitza daukan pertsona bat, nerekin batera korrikan, esklerosiaren kontuak esplikatzen, da, oso aberasgarria izan zen egia esan. Zuk biltzen lagundu duzun diru hori 2 elkarte horientzat biltzea hori zen helburua, Super H eta Bailakon EM, ea urrengo gure gonbidatua ezagutzen duzun. Almu Salas, Super H-ko kidea, arratsaldeon? Almu, arratsaldeon, entzuten gaituzu? Entzuten diazue? Bai, oso ondo. Almu, Kaixo, saldeon. Hementxe dago aritzegea uste dugu ezagutzen duzula, ezta? Bai, pixkatxo bat bai ezagutzen dut. Larun bateko eguna zer izan zen zuentzat? Oso eguna polita izan zen, esango nuke oso egun hunkigarria izan zela. Azkeneko 2 aste intensoak izan dira, koronavirusaren egoerarekin ez genekigun azkeneko momentu arte joateko aukera izango genula, eta azkenean ezkion egon ginen berarekin, eta oso ondo ateratzen dena. Almuzu Super H elkarteko kidea zara, eta esan dugun bezala zuek pentsatzen dugu eskertuta egongo zaretela? Bai, oso eskertuak. Azkeneko 2 aste hauetan askotan entzun diot Aritzi esaten berak ez duela izan nahi protagonista, eta nik esaten diot, gu bezalako elkarte txikiak horrelako protagonista positiboak behar ditugula, ez? Ze azkenean, osasun mailan gabezi asko daude, eta gabezi horiek ez baldin bazaie, oihartzuna ematen, ahaztuta bezala gehatzen dira, ez? Eta etortzea Aritz bezalako kirolari bat, gure mezua adieraztea edo ezagutza ematera eskertzekoa da. Almu, zuek ere baduzue haur bat etxean, gertutik tokatu zaizu egoera hau bizitzea. Konta iguzu H elkartea zer den aurkeztu iguzu? Bai, beitu, Aritzek esan duen bezala, gu hain dela 8 bat urte hasi ginen, etxean egoera larria eta gogor bat pasa genuen, eta egoera hobetu zanen, pentsatu genuen eta indarrekin topatu ginen, eta pentsatu genuen gure aletxoa genula jartzea, pixkat ikusten genuen zegoen gabezi hori bultzada bat emateko, ez? Eta orduan erabaki genuen elkartea sortzea. Ikusten genuen Gipuzko mailan haur minbizien ikerkuntzan nola utxune bat zegola, eta kamiseta gutxi batzuekin saltzen hasi ginen, ikusi genuen jendearen erantzuna oso ona izan zela, eta animatu ginen elkartea osatzera. Almu, esan dugu garrantzitsua dela ezagutzera ematea, baina horrez gain, ekonomia ere hor dago, 22.000 euro ia momentuz, zer da zuentzat ekarpen hori? Bai, dudik gabe, gu azkenean gure elkartea sortu zen hortarako, ez? Gu azkenean ikerkuntza proiektua bultzatzen ditugu, eta proiektu horiek bultzatzeko dirua behar dugu.
azkenean zu horrelako proiektua bultzatzen dezunen ari zana egiten da gaixotasun arraro horiek, ez? Arraro abizen hori jartzen zaienean, gehiago ezagutzea, gehiago ikertzea, eta gehiago ikertzen badia eta ezagutzen badia, azkenean diagnostikoak azkarragoak izaten dira eta tratamendua azkarragoak hasten dira ematen. Aritz, zuk zer esan nahi diozu Almuri? Bueno, esan beharko guztia agian esan dago, ez? Baina nik beti esaten dut, kirolariok oso egozentriko gea, ez, orokorrean, ez? Eta kasu honetan ere ematen do nik zerbait eman detela, baina benetan iruditzen zait jasotzen nahi naizela askoz ere garrantzitsua gala, ez? Nik hau eginda sentitzen duten satisfakzioa oso ondia da, ez? Eta orduan berriro ere egozentrismoan erortzen gara, ez? Orduan niri hau egitea ez zait kostatu, kirol mailatik, sufritu nuen, eta listo, baina lortu duguna uste hau aztuaraziko digula eta benetan geratuko gehala hori, ez? Pasatu genuen eguna, bildu dugun diruan, eta bueno, badenen artean pauso txikiak emanez gauza handiak lortu daitezkela. Almu, esaten du pauso txikiak emanez gauza handiak lortu daitezkela, zuk zer esango zenioke, Aritzi? Arrazoi oso duela. Dena gure ale txikia jarriko bagenula, gauza asko konponduko genitula, ez? Eta, horrelako bultzadak oso garrantzitsuak direla eta eskertzekoa dela. Beno, Almu, eskerrik asko, Superratxe elkarteko kidea, benetan jarraitu lanean eta jarraitu egiten ari zareten lan horrekin aurrera, eta ikusgarritasun hori merezitakoa lortzen duzuen. Beste bat arte eta besarkada handi bat. Berdin, eskerrik asko zuei, aio. Asier, zer diozu? Pues begira, alde batetik, beraik esan dute guztia, ez? Baina ni bi gauza nabarmendu nahiko nituzke, ez? Batetik, Almuk esan duen azkena, ez? Gauza txiki, pertsona txiki asko, toki txiki askotan, gauza txiki asko eginez, ekimena handia lor dezakete. Hoi alde batetik. Eta bestetik, gizakia, hitzan dagoenea, giza sortzen du, ez? Gizakiak behar ditu beste gizaki batzuk inguruan. Eta orduan, hori, Aritzek esan duen moduan, asko eman du, ez dakiela asko eman duen, baina asko jasotzen nahi da. Gizakia asko hobeto sentitzen da, ematen duenean, jasotzen duenean baino. Jasotzerakoan askotan, era beti jartzen geha, ez? Ez dugu erraz onartzen laudorioak, kostatzen zaigu batzutan, berak esaten du egozentrista diela kirolariak, ez dakite, baina seguru hori aurrez aurre esaten diotenean zein ondo egin duen, zein ona den, zein ona garen, batzutan kostatzen zaigu, ez? Laudorioa jasotzea ez gaude ohituta eta kostatzen zaigu. Aldiz, oain egin duena, beira zein errez transmititu duen, ze posik dagoen, ze posik jaso dituen besteen ganako laguntza horiek, eta hori askoz ere pozgarriagoa da, ez? Eta guzti hori nik uste orokorrean guzti hori gertatzen zaigun ez dakite sentimendua da, ez? Askoz errezago dala ematea jasotzea baino, eta gainera askoz hobeto sentitzen gea ematean jasotzea baino. Beraz, bi horiek batuta daukagu ekimen zoragarri hau eta aurrera, halako ekimen gehiago behar ditugu.